Ekarri mesedez beste katiuska pare bat. Zenbaki bat handiagoa, Hauek berehala txiki geratuko zaizkiteta. Ara, Ane, enez konturatu ere egin nire ondoan zinela. Baina buiaka entzun zaitu danean, berehala konturatu naiz gure delako Ane pirata buiosa zinela. Nik katiuska berriak behar ditut, eta zuk, Ander? Nik etxeko zapatillak behar ditut aitaren etxe berrian edukitzeko. Aitaren etxe berria? Ez dut ulertzen. Nire gurasoak banandu egin dira, eta orain ama etxe batean bizi da, eta aita beste etxe batean. Ui, eta zu? Non bizi zara? Batzuetan aitarekin eta besteetan amarekin. Orain bi etxe dauzkat. Tira, horrela entzun da, ez dirudi txarra. Zu pozik zaude? Baietz uste dut. Gure bizitza berri honetara ohitzen ari gara, ama, aita eta hirurok. Eta zer gertatu da, zure aita eta ama haserretu egin aldira? Enuke horrela esango. Konturatu dira dagoeneko ez daukatela elkarrekin bizitzeko gogorik. Eta pentsatu dute bakoitza bere aldetik biziz gero, zoriontxogoak izango direla. Eta zu ados al zaude? Hasieran asko haserretu nintzen. Enuen ezer ulertzen, baina orain konturatu naiz egia dela. Bananduta daudenetik zoriontxoa direla biak. Eta hori da garrantzitsuena, ezta? Bai, noski. Gainera, beti izango dira zure aita eta ama, elkarrekin egon edo bananduta. Bai, egia da. Hasieran galdu samar ikusten dituen, baina nire laguntzarekin lasaiago daude orain. Aizu, botiko, eta zertan lagundu diezu bazu aitarita amari. Nahi jakitxu altzara ba. Tira, gauza asko erakutsi dizkiet. Nire mina ez dela opariekin sendatzen. Bazterrenen hautela utziko jakin behar dudala. Beren arteko arazoak ezin ditu dala ni konpondu. Beraiek baizik. Senarremazte bezala ondo moldatu ez badira ere, guraso bikainak izan daitezkeela. Bai jakintxua zarela, Ander. Tira, orain, bi etxe dituzunez, bietara gonbidatu beharko nauzu zurekin jolastera, ezta?